Goizuntan Kanbon Gipuzkoako aldun nagusia Salvador kolegioaren obrak bisitatzen. Akordio horren baitan Gipuzkoako foru aldundia 600.000 euro emango dio Salvadori. Eraikina berriztatzeko eta handitzeko lanak egitea izango da diru laguntzaren helburua. Uste dugu laguntza behar duela euskerak, euskararen irakaskuntzak Iparra Euskal Herrian eta laguntzeko prest gaude gure ahalbiden neurrian. Horraitik 600.000 euroko laguntza onartu dugu, 200.000 urteko, hiru urtetan, eta gure elkartasuna adierazteko modua da. Elkartasuna eta elkarlana euskararen alde beraz, noiz falulegiak depekatzen du eskola pribatua finantzatzea diru publikoarekin. Bestalde, atzo hendaian ikastola berria eraikitzea erabaki du Herriko Kontseiluak. Zirimola handiak sortu zezkero Herriko Etxean bertan. Irakurketa aski baikorra dugu, gauzak aintzina doaz, eta ez da antzi behar, hala ere, dirudienez, suprefetak, supreferaren beakoarekin egina izan dela bozka hori, behaz, bai, antzina doaz gauzak. Amazazpi aldea ama lau kontra eta bisuri hiru botoren aldea izan zen bozketan. Horretara ziz joan den abenduan, Klotieja Leonor Zaupez ordea bere kargua utzi zuela proiektu honengatik.